Kaixo ikasleo, gogoratu D bat lehenengo mailan gaudela, 3. unitatean, nolako itxura, halako erabakia. Bideo honetan, 5. eta 6. puntuak azalduko dira, erlazio proportzionalekin kalkuloak egiten ikasiko duzue, eta baita erlazio proportzionalekin problemak ebazten. Eta 6. puntu honek garrantzitsela du, izan ere biak lotura dute 5. adierazleekin, eta 5. adierazlea da erlazio proportzionalei dagozkin problemak ebazten ikastea. Guazen. Gogoratu erlazio proportzionalak aurretiaz landu direla. Eskalak landu dira, erlazio proportzionalak aurreko unitatean ere landu ziren, eta baita bihurketa da konbertsio faktoreak. Hortaz hau hobeto ulertzeko, errepasatu, 3 azalpen hauek. Adibidea. Lanazen prezioa 3 euro kilokoa da. Eta nik 2 kilo erosi nahi ditut. Zenbat ordainduko dut? Kontuan hartuta 3 euro kilokoa dela, hau da gure erlazioa, hortaz, 2 kilo bider 3 euro kilo. Kiloa zenbakitzailean, kiloa izendatzailean biak. Zatiketa baten aurrean daudenez, desagertu ingo dira eta euroa geratuko. 3 bider 2, 6 euro. Kontrara, 15 euro baditut, eta kalkulatu nahi badot, zenbat lananja erosiko ditudan, modu bardinen, hemen bi aukera, bata zatiketa egitea, hau konplexuagoa da, edo bestea, konbertsio faktoretan ikasi genuena. 15 euro, bider, eta gure erlazioa da, 3 euro kilo gazto. 3 euro, bat kilo. Bat kilo, 3 euro. Euro eta euroa. Kanpara doaz, geratzen jakuna, kiloa izango da. 15 bider bat, zatiru, 5 kilo. 5 kilo erosi ahal izango ditut. Hemen, erlazioa zuzenean eman digute, 3 euro kiloa dela. Beste batutan ez da inerraz izango. Zetaterako, adibide hau. 3 kilo, sagarren truke, 7 euro ordaindu baditugu, hemen dago erlazioa, 3 kilo, 7 euro, 5 kilo sagarra erosteko zenbat ordaindu behar izango dugu. Kasu honetan, lehenengo gauz izango zen, proportzionaltasun konstantea kalkulatzea. Ni badakit 3 kilo, 7 euro direla, baina hau simplifikatu behar da. Hortaz, hemen simplifikatzen dugu, eta lortuko genuke 2,3 euro kiloko. Azkenean, 7 zatiru egiten dugu, eta gero euro kilo. Zesan nahi dugu honek, 2,3 euro balio duela kilo bakoitzak. Kontuan hartuta, 5 kilo erosi nahi direla, 5 kilo, bider 2,3, 11,7 euro. Erlazio proportzionalekin problemak ebazten. Hemen gogoratu txantilloia dagoela baita. Adibidea, hona hemen 6 lagunentzako tarta baten osagaiak. Eta hemen unitate dana. 6 lagunentzako, garrantzitsua. Eta kalkulatu behar dugu, 9 lagunentzako zenbat osagai behar diren. Eskatzen di problemak, 9 lagunentzako tarta egiteko, beharko ditugun osagaiak kalkulatzea. Datuak, honek, 6 lagunentzako kandidadeak. Emaitza bete behar du balintza jakinen bat? Bai, logikoa da, 9 lagunentzako osagaiak, 6koenak baino handiagoak izatea. Eta gero unitateak ongi adieraztea. Zer egingo dut? Errezetako osagaien kandidadeak, pertsona batentzako kalkulatu. Hau da, proportzionaltasun konstantea kalkulatu. Eta gero, 9rekin biderkatu. Guazen, Irina. Irinaren kasuan, 500 gramo irin. 6 pertsona daudenez, hemen dago erlazioa. Irina, 500 gramo, 6 pertsona. Arrotzak, lau, arrotza, 6 pertsona. Urina, 200 gramo, 6 pertsona. Ura, 5 mililitro, 6 pertsona. Sagarra, 6 sagar, 6 pertsona. 9 pertsonantzako egin nahi dugunez, biderkatu behar ditugu. Proportzio guztiak 9rekin. Ega da beste aukera bat dagoela baita. Lehenik 9 pertsonen eta 6 pertsonen arteko arrazoia kalkulatu, eta guztiarekin biderkatu. Baina gatzagoa da, zailagoa da. Baina, honekin lortu ditugu kantitate guztiak. Irenen kasuan 500 gramo, bider 6 pertsona, bider 9 pertsona. Pertsonak desagertu egiten dira, eta gramoak geratzen dira. Esplenda bertamar gramo behar izango ditugu, 9 pertsonako tarta hori egiteko.
Horrela, guztiekin. Gero betiko moduan, onargarritasuna honen arabera, eta emaitza honen eta hemen lortutako emaitzen arabera. Hemen daude, behar esango ditugun, kantitate guztiak.